Aupa latzezei, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Rika. Aupa latzebot. Lepukori. Aupa oiendoian. Tipi-tapa, tipi-tapa. Rika. Tipi-tapa, tipi-tapa. Rika. Klika, klika, klika. Hemen dago korrika. Aupa latzebot. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika. Tipi-tapa. LH Laupres. Artilekuko Andoni eta Nola ondo LH Lau. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Klika, klika, klika. Hemen dator korrika. LH Irupres. Oso ondo, Alain eta Martínez Aguazen. Oso ondo LH Iru. Ari, ari, ari. Erentzu korrika, ari. Aupa Alain eta Martínez. Oso ondo. Eta maia tope. LH Irukoak pauso korrikalari askara dira. Hau matatze bat eta bipres. Iran eta Unai, hau Iran eta Unai. Unai, lasai, lasai. Klika, klika, klika. Klika, klika, klika. Korrika dator, LH Iru. Oso ondo LH Iru. Oso ondo Paula eta Nei. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa LH Iru, oso ondo. Altzalekukoa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Klika, klika, klika. Aupa LH Bi. Oso ondo, Amaia eta Kain, oso ondo. Aupa txapeldunak, altzalekukoa gora. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo. Oso ondo Eneko eta Milari. Oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ari, ari, ari. Erentzu korrika, ari. Oso ondo, gora lekukoa. Oso ondo, bikote. Aupa, bueltazoak plazan. Aupa, erentzu korrika, lari. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa, Martine, aupa Maia. Aupa iraultzatako
aukera bat hartzea da. Hautatu egitea. Klika euskara. Klika ikastea. Erabiltzea jauzi egitea. Klikan komunitatea. Hizkuntza kultura. Klika etorkizuna. Beste aro bat da. Euskal Herria. Klikatu euskara gozoa. Klika soinuaz. Dantza euskaraz. Klika lagunekin. Klika hau bizi edo belarri prest. Mundu osoan edo bianan. Klika, korrika. Aupa! Gure hizkuntza ideal, 21. dugu aurten korrika, gu euskararen alde joango gara irrika. Hartu zapatillak ta utzi whatsappantika, zatoz gurekin eta egintzazu klika. Aupa! Txalo beroa!